Bueno, ni Isak Ziaurri Zurdaniz naiz, Iruñekoa, Arrotxapeako auzokoa, eta txikitatik pala larru eta pala motzen ibili naiz. Hasiera batean pala gomaz hasi ginen denak, pala larru eta pala motzeko palak pixatzen ez genituelako, eta beraz, gaur arte eta gaur Amaiako pelotaria naiz, eta Nafar selekzioan baita ere, Nafar selekzioaren parte naiz baita ere. Zu berez pilota motzean aritzen zara gehiago, ez? Bai, normalean, ja maila batetara iristen zarenean, segurazki espezializazio moduko bat egiten da, baina orokorrean bai egia da bi modalitatetara jokatzen dugula. Ni nire kasuan, igual nire jokuan dauzkaten ezaugarriengatik gehiago pala motzen ibili naiz, baina bai egia da baita ere azken aldian bastante ibiltzen hasi naizela pala larruz. Zein da bi modalitateen hauen arteko ezberdintasuna? Bueno, pala motza pala lodiagoa bat da, gehiago pixatzen du, 800 gramo inguru, eta pilota baita ere handiagoa da, jokuaren bizkortasunean nabaritzen da baita ere pilotak bote luzeagoa egiten duela, eta pala bera ere estuagoa da. Orduan, jokuaren zailtasuna askoz handiagoa da. Beraz, askotan gertatzen da, tantoak segurazki motzagoak izaten direla, eta piloteoa askoz ere zailagoa dela. Eta hori ikusteko segurazki ikusgarrienetariko bat da pala motza, pelotaren soinua, indarra eta abiadura oso erakargarria da. Gero pala larru, pala bera pixka bat zabalagoa da, jokua errazagoa da baita ere, zabalagoa izan da pala, eta hori jokuan beran dinamismo handia dago, askotan jokaldi asko egiten dira, eta hori, jokua errazagoa izan da, errazten du tantoak luzeagoak izatea. Baina nik uste dut bi kirolak edo bi modalitateak oso erakargarriak direla ikusteko, maila handi batean. Zure kirolari bizitzan beti aritu izan zara palan edo beste kirol batzuetan aritu izan zara ere? Bueno, ni kirol askotan ibili naiz, bai. Txikitan futbolean aritzen nintzen baita ere, federatu gisa ibili naiz palan futbolean, nik uste 16-17 urte izan nituen arte, eta gero aparte urte askoz egon naiz baita ere mendian federatua. Mendikirol asko egiten ditut, oraindik, eski mota guztiak, mendian korrikan ibiltzea, eskalada bera, pixka bat denetarik. Itzuliko gara pixka bat palara berriz ere, zein izan da zure azken txapelketa? Duela gutxi bi txapelketa izan ditugu, orain ja uda garaian torneo pribatu asko antolatzen dituzte Euskal Herrian, Frantziago aldean eta Espainia mailan baita ere. Eta orain tokatu zaizkigu bi txapelketa. Alde batetik altzako txapelketa jokatu dugu, nire bikotea Guillermo Perez izan da,
eta han txapela lortu dugu, behingoz, igual duela 4 urtetik ja aurkezten ginela eta ez genuela txapela irabazten, baina gutxigatik gainera, eta aurten ja behingoz irabazi dugu. Gainera oso txapelketa polita da, oso ongi antolatzen dute, hango jendeak oso ongi tratatzen gaitu baita ere, eta beti gustora joaten gara Altzako txapelketa hortara. Eta gero bestalde, duela gutxi deitu egin duten Mont izeneko herri batetik, Frantziako hegoaldean, Po inguruan, eta han ere normalean antolatzen dituzte, asko gustatzen zaie antolatzea 2 eguneko txapelketak. Lehenengo egunean semifinalak eta bigarren egunean finalak. Eta izan genuen semifinal oso gogor bat, galdu genuen desenpatean Quintana eta Urkuiri garaien kontra, Frantziako selekzioko bikide, eta horri bili ginen. Nola prestatzen zarete txapelketa baterako? Normalean egiten ditugun entrenamenduak depende pelotaria, ez? Ni urte askoz ibili naiz asko entrenatzen, igual astean 2 egun, baina gero ja behin adin bat duzun, hasten zara gehiago lehentasuna ematen, igual egun bakar batean entrenatzeari, eta gero gainontzeko egunetan fisikoari indar gehiago ematea, ze gero gainera kirol bastante agresiboa da eta lesioak normalean agertzen dira. Ni adibidez aurten aurten eta iaz baita ere bizkarreko minekin ibili naiz, gainera ezkertiek badugu hemen akats bat dela bakarrik ezkerrarekin ematen diogula, orduan askotan deskonpentsazio horrek eragiten du hori bizkarreko minak edo nolako minak. Eta, gero hori prestakuntzaren arira, guk normalean partido pilo bat izaten ditugu, orduan erabiltzen dugu astearen egun bat entrenatzeko, eta gero gure entrenamenduak dira astebururoko partiduak. Orduan normalean hola prestatzen ditugu. Eta etorkizunari begira ze txapelketa dauzkazue? Orain uztailean 2 txapelketa ditugu. Alde batetik San Ferminetan antolatzen den Nafar Federakuntzak antolatzen duen txapelketa bat, antolatzen du ranking moduko bat, urtean zehar ospatu diren Nafarroako txapelketekin, eta depende ze emaitza lortu duzun txapelketa horietan, puntuazio bat edo beste ematen dizute, eta gero ikasturte bukaeran ematen dizute puntuazio horrekin 8 lehenengoek egiten dute partido bat, 2 partidu, bat palalarruz eta bestea palamotzez. Epatu dituzu lehen lesioak eta zein izan zuretzat uneriko gorrena kirol honetan? Orain esan dizutena, ez? Alde batetik, iaz, aurten, egona ez 2 urtetan, hilabete oso bat erdi gelditua. Bizkarrako minak azkenean oso zailak dira gainera lantzeko, eta gutxinaka gehiago da ikastea nola mina nola kudeatu beste zer baino. Orduan niretzat gainera kirolaria izan da, niretzat gogorrena da gelditua egotea, eta hori, eguneriko okerrenak segurazki horiek. Bero beste behin baita ere duela pare bat urte begiko arazoak izan nituen, eta gainera hor 3 hilabete egon izan behar nuen gelditurik, eta azkenean horrek eragiten dizu, ez? Uste duzu kirol honek merezi duen errekonozimendua daukala? Bai, egia esan nik uste dut gainera hemengo kirola izan da eta gure kirol bat izan da, ez? Uste dut
segurazki merezi duen, baino errekonozimendu gutxiago daukala. Uste dut gainera inbertsio handiagoa egin daitekeela, eta gainera izugarrizko baldintzak ditugula gure lurraldean inbertsio hori egiteko, ez? Bai, hori gain egitura aldetik, bai Nafarroko gobernuak egin dezakenaren aldetik. Ez denuke orduan zer berezi eskatuko? Bueno, eskatuko nuke bai, alde batetik hori, segurazki federakuntzak eta gobernuak zehozer reinbentatzea, ez? Astea berriro pixka bat pentsatzen nola kudeatu kirol honi bultzada bat ematea hasieratik. Uste dut gainera, hori, esan dudana, kriston baldintzak ditugula kudeaketa hori egiteko, eskolak sortzeko, segurazki orain ikuste dut gainera arazo horik handiena hori eskoletan daukagula, kirol hau gainera asko mugatu da Iruin herrira eta inguruko herritara, eta herritan ja ez da jokatzen, eta nik uste dut dauzkagun baldintzak izan da behar dela interes bat eta inbertsio bat egitea herritan eta frontoi askotan eskola berriak sortzeko. Orain gazteen inguruan hitz egingo dugu pixka bat. Uste duzu kirol honetan gazteak inplikatzen direla? Bueno, nik ulertzen dut hasieran kirol zail bat dela, ziur aski ez da egon ez dakite nola esan, inbertsio on bat gazteekiko, eta nik uste dut adibidez gazteei ezin zaiela eman direktamente pala motz bat edo pala larru bat. Gu adibidez gure hasiera, gure jatorrian jokatu genuen hasiera batean pala goman, baina nik uste dute horrekiko eboluzio bat eman behar dela, eta kirolak egin behar dena da adaptazio bat, ez, gazteekiko. Eta gero behin gazteekiko adaptazio hori eginda, egin beharko litzatekena dela hortik jarraitu eta batez ere motivatu. Kirolen asuntoa da motivazioa, ez? Eta gazte batek behar du motivazio bat kiroletan parte hartzeko. Ni adibidez bere garaian motivazio bat neukan, eta zen ikusten nituen partidoak eta lehen mailan zebilen jendea ikustea, eta esatea, nik hola jokatu nahi dut. Bueno, hori da daukagun motivazioa, baina nik uste beste motivazio batzuk baita ere sor daitezkela, batez ere hori inbertsio on bat eginda. Eta, baita ere genero ikuspegitik, uste duzu neskentzako kirol bat dela, neskei interesatzen zaien kirol bat da, edo pixkat alde batera daude kirol honetan? Nola ikusten duzu egoera alde honetan? Hombre, orain badirudi hasi dela, ez? Ez bakarrik gure modalitateetan, baizik eta orokorrean pelotan, ez? Hasi da emakumea presentzia handiagoa izaten, niri oso ongi iruditzen zait. Uste dut baita ere adaptazioak egin beharko liratekeela, adibidez orain hasi dira, ez? Palalarrun txapelketa ezberdinak antolatzen, txapelketa politak gainera ateratzen direla, baina nire ustez hasieratik landu behar dela adaptazio hori txikitatik, ez? Emakumeek baita ere izateko progresio hori, pala larru edo pala motzetik gaztetatik hasteko eta gero progresio on bat izateko. Baina hori gutxinaka nik uste dut lortzen ari dela. Emakumeentzako txapelketak daude ere edo? Bueno, pala larruz bai, profesional enpresa orain bai hasi dela zehozer antolatzen, gutxi, baina zehozer bai hasi dela.
Eta gero, bai egia dela, federazioen artean nik esango nuke ez daudela orain, momentu honetan. Agian hasten naiz, baina nik uste dut ez daudela. Baina bai pala gomaz eta pala argentinaz bai egoten direla txapelketak. De hecho, ni aurten selekzionadore gisa ibili naiz emakumeekin, Nafar selekzioarekin, grabni txapelketan. Eta hori, hiru kategoria ezberdin eraman ditut, eta bueno, bai daudela orain txapelketak eta gainera asko maila honean gainera. Ja, bukatzeko zer esango zenioke kirol honetan hasi nahi duen norbaiti? Bueno, hasieran pazientzia, oso kirol zaila da. Nik esango nuke askotan pixka bat frustrantea dela, ez? Frontoira ateratzea eta 4 pelotakada segido ez ematea, eta a priori, zu ateratzen zarenean frontoira badirudi kirol itsusi bat. Baina nik esango nioke jarraitzeko, ze behin maila on bat hartuta oso kirol polita da, oso ikusgarria batez ere, eta hori, jarraitzeko. Nire partetik ja ukatu dugu, ez dakit zerbait gehitu nahi duzun? Ez, ezer berezia, jende animatzeko, orain San Ferminetako partidutara eta orokorrean antolatzen diren txapelketa guztitara. Eskerrik asko izak. Bale, zuei. Kaixo, Rebeka, zer moduz? Kaixo, Ane, ondo tazuk? Ondo, eskerrik asko. Lehenengo gauza, eskerrik asko gaur gurekin hitz egiteagatik, eta zu Arkadia Antropologia elkarteko kidea zara. Beraz, hasteko gustatuko litzaidake azaltzea zer den elkarte hau, zer da Arkadia? Bale, Arkadia bada antropologiari buruz hitz egiten dugun jende multzoa. Elkartu ginen iaia guztiok antropologoak gara, baina beste motatako ezagunak baita ere dira, badira filosofiakoak, badira psikologiakoak, historiokoak edo arteko beste jende batzuk. Gauza da, antropologia gaiari buruz inguruan hitz egin nahi dugun jendea. Horrela, egin genuen elkartea. Gero, gauza da, hasieran helburu bat zegoela, baina gero helburuak joan dira aldatzen, bai. Hori galdetu behar nizun orain, hasiera horretan, noiz sortu zen eta pixka zergatik, ze helbururekin sortu zenuten elkarte hau? Bale, antropologia Iruñean UNED unibertsitatean distantzia da, eta ikasleak hor ginen, ez? Nik, gero joan nintzen, baina begira, antropologia elkartea hasi zutenak ideiarekin hor, ikasleak ziren momentu horretan eta zalantzak agertzen ziren, zeren distantzia pizkot komplikatzen da ikasketak, komplikatzen dira. Orduan, haien artean hasi ziren elkartzen, taberna batean, eta zalantzak horra agertzen ziren, eta horrela esan zuten, bukatzen ditugu ikasketak, eta orain zer, ondo egongo zen elkarketa bat, ez? Antropologiaren inguruan egitea, eta horrela izan zen. Orain, lehenengo motivazioa izan zen hori, ez? Elkartea, agertzea ikasteko sare moduan, ez? Ikasleen arteko sare moduan, ez? Hor laguntza beharrezkoa duzunean, ez egotea bakarrik, zeren distantzietan irakasleak gehienak badira Madrilen. Orduan, zuk ipini barzara kontaktua e-mailiren artean, zaila, ez da hain zaila, baina badago hor beste paso batzuk egiteko. Orduan, hobeto, hemen hurbilan daukadan laguntza eskatzea.
ez? Eta horrela ideiaz izan zen elkartea egin, eta gero unezekin hitz egin genuen aurten, pasaden kurtsoan, eta akordio bat ailegatu ginen, eta mentoriak ipini ditugu antropologia egiteko. Bai, eta hor gai guztiak, graduko gai guztiak jotzen ditugu, eta horrela. Ikasleek zerbait edukitzea materializatua, ez? Izan dezakegu. Bai, eta hori, helburu. Orduan hori helburu horrekin sortu zen elkartea nolabait ikasleak laguntzea, ezta? Eta zertan datza nolabait zuen eguneroko lana? Zer egiten duzu zuek elkarte moduan? Bale, elkarte moduan, orain, momentu honetan baditugu 3 helburu ezberdinak. Orduan, hilabetero elkartzen gara parte hartu nahi dugunak aktibitatean eta gauzak egiteko eta aurrera eramateko. Orduan, momentuz gaur egun kafe solasaldiak guretzat oso garrantzitsuak dira, hilabetero ematen ditugu plazaran, eta hau bere helburua edo motivazioa da herritarrei ailegatzea antropologia, ez? Zer da hau antropologiari buruz? Orduan, ukitzen ditugu gai ezberdinak, baina gaur egungo gaiak alegiten dugu, eta, 10 minutoko hitzaldi txikia egiten dugu, prestatzen dugu, hor pintzelada batzuk ematen ditugu antropologia nola ikusten du edo zer aportatu dezake gai horretan, eta gero jendeak hitz egiten du, ez? Hori lehenbiziko helburua. Bigarren helburua, esan dizudana bezala, ikasleek, antropologiako ikasleek orientazio bat edo hor base bat eduki dezatetan, ez? Eta orduan mentoriak jarraitzen diren uneekin. Eta hirugarrena profesionalizazioa da. Nahi dugu instituzioetara hurbildu antropologia, zeren ez da oso ezaguna, eta dibertsitatea, kulturala, zer gertatzen den arazoak direnean ezberdin jenden artean, ezberdintasuna ez bakarrik etnikoa, ez? Baizik eta sozialki edo kulturalki zer gertatzen da hor, antropologia hor dauka asko egiteko eta zer esan, ez? Horregatik, gaude 3 alde horietan lan egiten, eta, jende kopuru importantea, gaude aktibitateak hor lantzen, eta, bai. Eta oraintxe duela gutxi aipatu zu moduan, kafe solasaldi horiek antolatzen dituzue, eta gaur egungo gaiak nolabait lantzen dituzuela esan duzu, ez? Ze gai mota dira horiek? Gai mota ezberdinak, gauza da, zaila da, zeren antropologia oso teorikoa, ez? Unibertsitatean ikusten ditugu gauzak hor, eta oso erraza ulertu dezakezu, ez? Hau, bale, de kajon. Baina gero nola aplikatzen duzu gaurko fenomeno batean edo gertaera batean, ez? Zer esan behar, zer hobetu dezakezu edo zer argitu dezakezu hor instituzio bat ikusteko nola hobetu erlazio edo komplikazio hori, ez? Guri gustatzen zaigu jendeak ikustea antropologia funtzio bat daukala, eta orduan hartzen ditugu gai ezberdinak, adibidez, ijituei buruz, Gazkalo elkartearekin egin genuen kafe solasaldi bat, eta oso, gauza da, kafe solasaldiak ez ditugula bakarrik guk hitz egiteko, eta hor bota gauzak, eta baizik eta jendeak partekatzeko, ez? Orduan, etortzen diren jendeak
10 minutu entzuten gaituzte, eta gero bi mai egiten ditugu. Ezberdin du bi mai, eta mai batean euskaraz ahal egiten dugu, eta bestea erdaraz. Eztabaidak egiten dira, gaiari buruz. Pintzelada horiekin, lehenbiziko pintzelada guk ematen ditugunak, zalantzak sortzen dira hor, eta jendeak espresatzen da. Gustatzen zaie, bere iritzia edo nondik ikusten dute, edo nire esperientzia hau izan da, eta beno, hor gaude hitz egiten, eztabaidatzen, eta azkenean bi mailak elkartzen gara, eta idazten ditugu, ze konklusioak, eta, bueno, ez gara egon behar ados guztiok esaten dugunarekin, bakarrik biltzen dira esanak, eta, beno, eta hori egiten dugu, gero blogan ipintzen ditugu, zeren, bada refleksio moduan, ez? Ez dugu mundua konpondu behar, baina, jolin, jende kopuru bat gara, ze zalantzak, zer gustatuko litzaiguke, zer oso itxusia da, eta arrazakeriari buruz hitz egin dugu, dibertsitateari buruz, beste bat egin genuen San Ferminetak baita ohiturak, nafartar ohiturak, San Ferminak, gero gau beltza baita ere, egin genuen, sorginkeriari buruz, baina sorginkeria adibidez gaur egunera erakarri genuen baita ere, zeren nola egiten dira prejuizioak, nola alteritatean ez, nola ikusten dugu bestea, nola ikusten genuen emakumea orain dela asko, eta sorgina sortu zuen imagina, zer ikusirik dauka gaurko konstrukzioa emakumeari buruz. Ez dakit ulertzen, zaila egiten zait euskaraz ezatea. Bai. Gero, baita ere, historikoki, ginen Loiziko gizonarekin, Maitane Tirapu Begoñi, bueno, pasada bat, zeren hau, bada beste antropologiaren barnean, beste adar ezberdina ez, da antropologia fisikoa, bera, ez urrekin dago, bons bat da, ez dakizun serie hori oso famatua izan zela. Berak lan egiten du ez urrekin. Eta, beno, oso interesgarria izan zen, beste ikuspuntua zer aportatu dezaken antropologia, ez? Eta baita ere patrimonio kulturala erron egin genuen Jesus Gazola Garzia, Nafarroako gobernuko arkeologoarekin, eta Elutzeder elkartearekin barkatu, nire euskararen gatik. Eta, beno, gero antropologia bizuala, unetzen kurtso bat egin genuen, eta Nafartar Zinemako festivala eginda ospatu da orain dela gutxi, ekainean, hasieran, eta hor baita ere partekatu dugu, Arakadia bezala, bai. Eta, beno, ez dakit, baita ere museo eguna ospatzen dugu, Elur Ulibarrena, museo arteta, hor ospatzen dugu, Arakadia eta museoa, bai. Eta, hilabetero gauza asko ditugu egiteko, Hori esan behar nizun, ekintza pila antolatzen dituzuela, ez da? Bai, eta gehiago, ezin delako ez, ere beste sartzen gara. Nik, azten naiz ideiak eta, bueno, nola, jendeak dago baita ere, egiten dugu hau edo ez da. Parte hartzen duela, ez da? Bai, eta atzek gaude asko lanean, aurrean, ikusten zaigunak, ikusten gaituztenak, ez? Ikusten didazu. Aurpegia ematen dugula, baina atzekaldean baita jende asko dago, gentzane kontuak eramaten ditu, gure presidenta,
dela Elena Albizu, baita dago Txuri Oio Garzia, bueno, Txuri Oio ja gehiago ari zaio ikusten, zeren eguzki irratian hilabetero ematen ditu antropologiari buruz txarla batzuk, eta, beno, Xabier Jasso baita ere badago hor, informatikoa daukagu Alberto Izaba, baita dira irakasleak publiko unibertsitatean hauek, ez dakit, eta Beatriz da antropologia bisuala mugitu duena guztia, eta beno, badira, bagaude hor. Bai, hor zaudete lanean, ez da? Bai. Eta galdetu nahi nizun, jendeari behar bada antropologia gai hauek edo gai hauekiko interesa dauka, baina, bueno, igual nolabait ez dauka ezagutza handirik, edo, bueno, baina nolabait gerturatu nahi du, horrelako ekintzetara edo ekitaldietara aukera dago horrelako jendearentzat ekintza hauek irekiak dira, nolabait, ez da, aipatutako solasaldiak irekiak dira eta nahi duena gerturatu daiteke, ez? Bai, libreak, baina ordaindu, doainik dira guztiak, eske gauza hori esaten dizut, garrantzitsuena da hitzaldiak edo kafe solasaldiak egiten ditugunak jendea hurbiltzea eta partekatzea. Oso erraza da antropologia sartzen gure bizitzetan, zeren eske da oso de sentido común, ez? Orduan, erraza da partekatzea eta jendeak gero ondo ateratzen da, ez? Espresatzen bakoitzak pentsatzen duena eta beno, hori plazaran, kafe solasaldiak hilabetero plazaran kale Maior egiten ditugu eta zabaltzen ditugu noiz egit, bueno, orain udan oporrak ditugu, ez? Bai. Baina hori gero hitzaldiak Zibibox egiten ditugu, bueno, depende, Erron egiten ditugu baita ere, eta horrela. Eta jendeak non ikusi dezake hau, sare sozialetan ipintzen duzu edo non... Bai, daukagu Twitter, daukagu YouTube kanala eta gero daukagu blog bat, arakadia.org. Eta hor, bueno, hortik sartzen zara gauz guztietara, gai ezberdinak, eta eman ditugun gai guztiak, bai. Bai, eta hori. Bale, bueno, hemendik animatzen dugu jendea, zuen sare sozialetan sartzera, eta ikusteko egiten duzuten guztia eta hor adi egoteko zerbait antolatzen baldin baduzue. Bai, hori esan behar nizun, datorren 28an Erron emango dugu hitzaldi bat oso niretzat interesgarria. Bueno, claro, da San Juan gauari buruz eta sorginekin zer erlazioa dauka. Eta hortarako ikutuko dut eguzkiaren gutza, bai? Simbolikoa izango da, interpretazioa, baina, beno, animatzen dena, erro pasio bat hartzera, eta hori egongo gara, sala aldoko da, bai? Bale. Bale. Primera, orain bai amaitzeko ezak zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken, hau zerbait geratu zaigun aipatu gabe? Nik uste dute, esan dudala guztia, ia. Eskerrak, Saloa telebistari, aukera haue emateagatik Arakadiari, eta, beno, hori, esana, Eskerrik asko zuri gurekin hitz egiteagatik. Vale. Venga. Rebeka. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.